Okerkale Irratia. Pensaba que yo me iba a morir, ay, hombre. Ongi etorri Okerkale Irratira, beste behin hemen gaude misterioaren ontzian, Gorka Sagarna eta Jon Teieria. Zein da gaurko gaia, Jon? Bueno, ikusita azken egunetan, igual diona indiula eta, beti hola, pasieran gabizenean eta playa pasatzen ganean eta, torriko gaia temporada, hasiko eta temporada playa juteko eta. Bai, gaurkoan hondartzari buruz ingo dugu bizketan. Azkenian gure dakaun herri polit honetan hondartza da gure herriko klabia, asko gustatzen zakun gauza bat. Eta bueno, pixkat horren inguruan arituko gara gaur. Itan noi gustatzen zaku hondartza azkenian, deba kostako herri txikia, hondartza politia daka. Eta, itan noi gustatzen zaku. Generalian, padoz, pare bat hola mendillak gustatzen zakuna, baina generalian debako jendiai hondartza gustoko dako, debako jendiak. Bai, niri esate dizut, azkenengo urtietan gehiago gustatzen zait mendia, hondartza daño. Igual, aurreko gaztetako urtietan gehiago junez hondartzara eta ez da gian ekau nahi zen ze, baina ez da gize bai, mendira gehiago juten naiz. Dan etizio. Eta noiz astea hondartzara juten jendia, hor zea gotea, temporada da, igual, apustuan o ekainean noiz astea? Ez da, behin ez da jakin, porque hor bañizas de todo el año, hor neguan sartze janak, ura hotzotza dagoena eta igualtzakue, ureta juteia, eta beste atzu, oain dala pare bat azte ja zizian, hor zehose ikusten, jendia hor toaiak hartu eta kamisetakin bihar baldin badare hortxe ondarretan. Jendia goguakin izio. Bai, ez da beti, azkenen urtean ikuste dugu, aste santuan ja, jendia azteala hor afanian ja, hondartza zapaldu nahian da. Igual kamarotea joan da, horrek urteko traje baino zarra gatea eta banitxak hondartza. Baina hor, zea gotea, problema. Igual, aste zea apirian o maiatzean traje baina sartu nahian eta, otia, hemen kiloparia hartu diat eta enau, kabitzen martan. Amez, salduek aurreko urtean ez ditxoen hame eta tak. La lorcilla. Querido amigo Michelin. Claro, he comido morcilla y me ha salido lorcilla. Gau. Hola izateo, bai. Eta gero, de repente ikustezu hor gimnasioan, igual sekula jutan ez da jendia, eta hostia, fit jarriko nau, ingo diat, operación bikini. Jendia petzatzei hori, eta aste santutzatik temporada hasieran arte hor, denbora dakala hor fit jartzeko fat da hota. Hor, fatetik fitera saia izatea pasatzia, porque claro, normalian dazkazu itura txarrek igual jatekoak eta igual kirolazko ez zuiten, eta ze ustezu, hemen miraria gertatuko ala, jimera bihaztetan junda ala. Bihazte jun, toaia berria erosi jimean juteko, zapatiak dana tope ekipauta, junda, otia. Un mundo nuevo. Ikustezu jendia makina batea behitzen, bestea behitzen, mankuanak behituta, ostia, hau nola alte, hauzetakoek. Jendia gogua jartzio, hor traje baino berria erosteko hor taia mantendu eta aurreko urtekoak ibiltzeko gogua daka. Hor pixkat sakrifizioen mierda, lucira que sufrir, o nola esatea. Izerdia bota, gabonetako gambak, maionesa. Bueno, ni uste azkenen urtietan klima aldaketa dala eta maiatzan, jendia, azterra ondartza joten. Gero ez da, berua eta gero ez da lehenu aztea, eta maiatza jarrileik temporada hasiera bezala eta traje baino eta zaitzeiten gauzela, hor traje baino mota asko doz, porque gu gaztien janetik oina asko aldo. Aldau inda tendentzia. Danian, orokorrian ikustet, erropa danian emandala kriston aldaketa. Baina bainu jantzitani fijau izan naiz, ez dakit, nesken kasuan, eoteia, tipo bañador, dala tipo... Kompleto. Osua, ez dakit, izatea, uretan, igerik eta praktikatzeko lokesea, gero egotea bikini, meldetu ala bida, eta trikini egotea, bete, aurretik handakana, hola, terrinetik pasatze ban hori. Zer da, hori izte behin ikusi. Ez da, trikini. Bikini de dos, trikini de tres. Gero batzuk, goiko partiarek entze, hor toples. Otia.
tople ez da parientes, asko sartuko zona hortan, baina igual Ez, pixka delikaua. polemikoa. Baina, bueno, jendia, gero ez da gehitxo animatzea. Bai, topless, orain, topless. azkenen urtean nabari izan da, ja, jende gaztiagoa hor, ja, Bai, hau sartu eta... Gut dana naturala gustau itxezako, eta, hori, normal zakatu dela, Bai. porque jendia hor reacio, topes, mira, Bai, que si ese viejo verde me ha mirado, eta ez dakize. Mititi ditu hori, ez, hilko hori guztiarren. Hori naturala. Ez que, guk Baina- ebazezkau, poli-politxak, eta... Bai, baina, geho, izatea momentu inkomodo bat igual, zera, juteza igual playara, igual ezagun bat, o igual kuadriako lagun bat, o igual esarragoa, o gaztiagoa, lo que sea. Lehenengo adilla. Azte zea, izketan behakin, da, hostia, hor behian, osea, zio, gira aurrian hori, eta esatezu, aurpegira baituko jo, behakin izketan zauzta, esatezu, hostia, igual, nahi gabe, igual, begira como que se te van los ojos, baina, hori, hostia. Hori nei askota pasatzen, baina bera behiratu biharrian gora behitzei hor buruzoi nitxo eta igartzen, ezea, behirazuna gora jutek, eta zade, que sí, estoy calvo, eta bea pentsako, que sí, que estoy haciendo topless, no pasa nada. Guri buruan brioa. Hor, pixkat inkomodoa izate batuan, esatezu, jode, hostia, nahi diot, aurpegira behitu eta pixkat inkomodoa. Orduan, zure buruan pentsatzen voy a mirar fijamente. Bai, hori, estrategia auki behar da. Ez diok izarra entzuten, zure burua izate duzu. Mirada firme. Bai. Eta gero, bueno, mutien kasuan, egoteia klasikoak, bai, mitiko belauner arteko normalak. Oina hor limitazio, belaunatik bera, hortxe, luze tankera hori, bai, ibiltzeu, hor gaztiek izatea lehenguak, hor luze ibiltzeuenak. Bai, hori, mitiko biabonekuak eta biek. Gegoteia beste batzuk, motzauak, telaskuako, más klasiko. Bai, finak, hor, iztar erdialde arte. Bai, eta horiek, hoien barruan, batzuk eukitute barrutikan telilla bat, eta bestatzuk ez. Hori, telilla hori putasemia, porque askotan, gu igual ibiltzen janean olatuak eta hartzen, zera, gero ondarrakin, rosabite izu barrutikan. Bai. Tela horre. Eta gero, derrepente ikusten karakol txikillak eta hor sartzeia. Bai. Ondarra eta harri txikillak eta gero, igual ikustezu tipo bat, horre, ibilkera raro bat egin, eta esatzu, hori eskoziutazio. Bai. Hori bat segitor segerta beken. Hori olatu hartze ibiliek. Bai. Eta, osea, kremita eman da. Natuzan. Bai. Eta gero, beste batzuk, markando paketeo, nola ditzen dira horiek? Nola ditzen dira, boxerro? Slim. Boxerrak, hor bi klase da. Boxer zeria gaiunboa. Boxer tipo gaiunbo, hola, pixkat. Bai. Potrotati pixkat beru aiatzea, baina peutako. Bai, peutakoa. Farda huevo, zei, espido. Espido ditzen dira. Espido, ez da, marka. Bai, eta hor zin berdezu. Potruak behian da, osea, txoitxu alde batea, hori nola izatea? Nola oala, bete. Hori, betea amaten baldi, bai. Hori igual bestela kaltzetina sartu. Pagar el pego. Pare bat, karakoli hor. Olatu ekartzea juta karakoli joan bertan mantendu, horke. Bai, jode, baina hori mundua da misterio bate bai. Misterio, ontsa esan de misterio. Misterio zekau hor. Ze hostitako ibiltzea kantzontziuak. Traje bainoan azpitik. Oie, dia ermuakoak, ermutantiak. Hortik, ermutik, zea, kantzontziuak inatea, berda ez? Bai, zu ermuatik etortzen mazia debak ondartzara, igual tortzea trenian hor, zea, antxoa lata bezala hor zutik handanak isa arnaz asin hartuta. Tipo autobus magiko, hor danak. Etorri berzea, zapatillekin, kaltzetinekin, baina horia, eroriten den baina horia, pixka eta hundia, taia bat hundiagoa, eta gero kantzontzioak behar dituzu. Osa, baina horian azpitikan beti kantzontzioak. Kolore fuertiak. Bai, ikusteko rei barrermu aldekua zehala. Bai. Debako alimazea zintu zura mane gaiunboak barrutik. Eski beti ikuste ditu. Prohibito. Beti ikuste ditu nik hor, ondartzan horrezkearraldian beti hortxe. Dana kolore fosforitu, dana franja fosforita, Calvin Lee, Calvin Klein, dana. Bai. Calvin Klein da, pagau dituna igual €100, eta Calvin Lee, zera, 15 txinotan. Bueno, ondozio. Hor imitazioa. Merke, eta etzo da, bai, debako ondartzan adibidez, hor zona da, oso zela. Osa, zuzartzen zera ondartzara, eta kasu hor ondargaineko aldeko zona, hori da... Kanpotarrak, Mendarotikan, Mendaro, Elgoibar, Eibar, dana, hasta Gasteiz, danak. Bai, horre zea dia, trainia etortzi dena. Bai. Azkar hartzeko geho, bueltare azkar iteko. Bai, hori da. Enbudo itek hor, estazioan da lehenak gaio berdia, eta hortako lehenu batea, bier.
Bai, gero erdialdian jartzen gehagu, bertakoak. Bai, Hala, sokorrista albuen. sokorristen atzetikan, da hor, jende gaztia. Eta gero ja, debakoa baina, sarra bai, amaz puretas, eskubiko aldian. Baina hor, kurioso izate, kurioso. Ez dio misterio jarriko, baina kurioso bai. Hmm. Kuadria bakoitza bere tokia zekak. Bai, gora azkenian, pega. más o menos, oitura hartzezu. Bai, Ondartzara jute zanean beti leku berdinean jartzen, no, bueno, gu behintzat betian ikan leku berdinean jartzen. Gero udaran jutezea hola bakarrik, siestatxua bota eta gero hola bosterdik aldea, dana kuadrilla bertan do, baina zua jatzea eta hola, behirazuna pixua botatzezu alde batea, beste ikuste dituzu, 50 toaia hola filan jarrita bata bezian horrian taka, tan ikuste dituzu. Hori zeana da, Bai, hori gizu toaia bestiana, zeinadian. hori, Bai, nire bai, kuadrilla. Bai, eta eskubiko aldian hor, nahi zai gustatzen, hor pureten leku hori, zeba, horre itxasain gaineko edifizioa, Miramarreko edifizioak, hor itzal asko mateu. Pero, pixkat. Fresko, Bai, freskuria. freskuria, bai. Gero, orain izan dezula toaiak ere mota askotakoa, igual, haundiak, Bai, txikiak, gero teia ez datu diana sapia, bezala ez da toaia. telilla, Telilla guarra, horrek ez du ondo sikatzen gero ura, tio. hor bat zion komiko bat hola zede, de papel, Bai, una mierda. La Bai. mano txan, kristo, ba, horrek ez gizarre sekatzen, bai, ez telilla du zar sikatzen. horrek. Da, ba, igual erosua da bertan Bai. botata egoteko, baina gero sikatzeko ez. Nire batik iztun amorrua toaia txikiek, motzak, porque, kao, zugartzezu gorputza eta burua eta eskuak eta baina, beti hankak kanpuan gehatzeia. Bai. Eta beti ondarrez betetzen dira. Batza, lehen urtian zeinuan. Da, eta Zanuan ja, naskautan hauan da, jode, beti, hankak, beti zikinak ondarrakin da ez dakizea, toma por culo. Interneten topau nuan, 2x2. €50 pau nitun toaia, igual, zera, pixatzu kilo bat, kiston toaia zarra, hori bai, ondartza erdian eretzako. Baina, ni osorikan sartzen naiz. jo, 2x2. tolduentzako tokirik ez delako, ba, 2x2. Ba, hortxe. Hor, tolduekin ibiltzen dan, beste gizonkote hori tortzen bazai, argi, Ai, mamadu. Bai, mamaduek, oi, da. Eta gero botea, askotan, jendia hor toaian etzan da igual, askotan bakarrikan jute dianak, da igual, liburu bat. Liburu bat ondartzara, zea, arraski bat, sare sozialetara igo, eta hemen posturegoa. Gero este kulturako eta liburu alrebez. Bai, igual, analfabetua jakinez irakurtzen da, baina, tak, hortxe. Teo, ba, la playa, Bueno, hori, liburu interesantia dira, teonak, Teo ondartzan, Teo mendian. Kulturia general. Bai, hor asko ikastea Teokin. Da, hori posturegoa, ba, igual, betaurrekoak, euskitakoak, Krema bote txikila. bai, gero, after sangre igual pasau, Bai. eguzki gehiagi hartu, pasau, da, gero, karramarroa zela gorri. Bai, estás quemado, no ves la hostia, gorri indan itxoak eta. Gero, hor, egun batzuk pelau itezea, Bai. eta gero, ja, erretako hori morenua bihurtzea. Bai, oain, arretzian esan desunean, jo, nik eixi pasatzete. Porque, claro, gente geixenak, te has quemado la espalda, te has quemado el pecho, joder, mira qué color tienes la tripa. Si se os quema la cabeza. Guzea, buruan, hamere, buruan. Aiatza espraera, botatze krema eskura eta trat, eskua burura, eta krema Bai, buruan bai. ematen. Eman inber, prekauzion. Da, gero, playan zea daoz, dutxak ebai. Oteia batzuk igual, dutxak, kriston pepinuak, zea botatze bat, kriston presio pilu bat, ez datzuk igual, nada. Hori nola izatea? Bai, nik hori kontu nituen. Eta hor duen ulertu nien, zeba, ume txikiak ez denai dutxeta joan. Zeba, amak amate jumiak, traje baino, horiek amate ditue boser o espidoietakoa txikiak, para Bai. hacer deporte eta korrek ebiltzea umiak eta, baina, kao, karakolioa sartzea, Bai. hor duen umia izin bertzako, traje bainoa kendu. Kendu, bai. Eta amak umia altzatzeu, hor presio duen dutxa horta eta txiribituan ematen baio, ikustezu umia neharrez, ama. Ama petzatzen ditzea, umiak ez digela nahi dutxau bai, baina, txiribituak ikontu Bai, zibili. hor kontu zibili, porque esa trompilla corre peligro. Joder, tu. Uno zua cubierto donde espidu eginda, de repente dutxeta, eta trot. Eta gero, osea, umian eharre eta ama pentatzen dalako uran temperaturatik. Beka, hotza da, baina 2 minutu izango ya. Hotza igual, zat, potrua gorri zezkan eta presio egin. Bai, hori montoi gorrak izatez jan Bai. txikita. Zeus. Bai. Qué recuerdos. Joder, bai. Gero, egoteia bai, zera jarti duzte txiringituak, janaria eta saltzeko, eta horrek gutxe dituzue lauak, gomino la palmera, eta hor igual munduko ur garestien, igual, osea, aprovecha hoitea eta ur botea, osea, igual de 3.50. Bai, ura 3.50, gomino la perrota marreuretan, jampersak 3 €,
hori, izango da, pa los petrodólares, o diru asko jendientzako, bestela. Lazte bitcoinaz, bitcoin, un bitcoin. Bai, herrixeantzako horrezta produktu ikan. Asko jota hastia mine laua, eta ja asko gora ez igual bi bolako. Un negriton. Oin izen aldaudio, ojo al parche. Kotuz, porque, claro. Oin negriton ja ez da, izen aldaudio, Txokonbol. Bai, txokonbol, jasi. Ez da ki, ze jarri da, negriton izango, bizitzazu. Bai, niretzako negriton, gaina, erra elau hori. Egote ja, jendia, bueno, web egiten dugu, bertan, kirola egiten duguna, igual, voleibol, futbolian, da, gero, frisbeakin ere, eta lehen asko hiltzen gian, frisbeakin. Ni frisbee salia. Hor hartzitu 200 metro, eta igual tiok, osea, amona xarra gurutzatzen mandin bada, antia, frisbea, zu! Eta erditik harrapatzen mandin bada, buru. Tomar por culo. Bai, begia, falta dero. Bai, frisbea eta bai, amona xarra bai. Ja, bueno, kontuz ibili berdea, porque, claro, horre peligrosoa da, baina bai, hor ikustituzu urertzian, futbol saliak. Bai, amorratua gainea, Bai, geho goikaldian, hor pare bat volei pista o kanpo, eta noizi hemen, hori, zentruak eta itene bai, hor pare bat kamiseta utzi, gaztiak, eta hor porteri zela jartzeie. Jo, goratza txikitan behin goian penaltietan jolasten, da ni portero, da bota zuen balonazo bat, eta justo paseuan zauna mama xar bateri buruan eman zion, kriston balonazoa, eta paseoko batek hartu zion baloia tipo batek, kutxillua sartu eta tomar por culo, baloia pintxau zigun. Ez gendu nahi eta hain, azkenean behatzia marramaika urtekin zean futbolian jolazten da, baina bai, kontu zibili ondartzan futbolian jolazten zautenekin, jende asko da hor inguruan da kontu zibili. Eta baloi gabe geoko zeate. Bai, jo, hola, atazuan boltzikotik navaja, pintxau, ala, tomar por culo, se acabó la fiesta. Bai, xarrak edaman zin errealua. Bai, jode. Gero, egoteia, ez dakit urtero berdina dian, o diferentiak sokorristak. Ba. Ez dia beti dago gizaten dana batzuk igual kanpotiko, osea, danetik aneotea. Bai, ni pelikuletan beste tankera bateko sokorrista ikuste izkiate. Debakoa berezi jaitu. Bai, zuk ikuste zuhor. Pelikuletan igual kriston mazada hor, kriston abdominalak, o neska, osea, iztarra hundiekin daztak izeta. Igual deban ikuste zu, baten bat, igual pixkat pasadito. Amen, igual con la lorza juguetona hor. Esatezu, hostia, honek neia eta biherra dituretek. Hori, ez deu dudan jartzen euren profesionalidadia, hori, porque gure, somos unos patanes, porque guretan eta txarra ditu. Baina, bai, hola, pixkat, jugando con el estereotipo, ostia, prejuicios. Bai. Eta pixka ikuste hola, eta, ni, amendikan, 20 metro eta juten mandimana izola aurrian da, hori etorri galdan ere bila. Igual beha sartuta esinatea. Igual, ni behatea behar. Karritzak, mangituak bilontzak. O mangituak, beste dino da dia porra horiek, tipo goma espumakoa. Goma espuma, hori, akuakim egitako. Horietako batekin. Bai, hor izatea flotadore desberdinak, bai, uretako. Oestia nola, supositorio formakan gorri hori. Txe, burbu jazar hori. Flotatzen duen hori. Nik hori iztea baino ulertu. Hori, bizkarrian jarri ezkeo, burua berak agatzen. Hori nik ez da bizostietako. Hori jartzi gume txiki bat eta burua berak jartzen. Osea, arrantzako boia txiki bat bezala. Bai. Ba, esatute, gero asko laguntzizula flotatzen, ez? Ez da ikusi en akzion, baina... Bai, itotzen baldin baize flotatzen gaukoiz, goia, baina itota. Bai, eta gero, jendia, kirola itiaz gain eta hola, euski hartu, pasian ibili, eta hor, ibiltzea jau igual, hor urrertzian. Ni xalian, pasiaran, me encanta. Bai, hori ja zeda, kirola iteko hobi bat, hori ze da. Ba, bueno, urtiekin kontura una gortan ediziokela. Hori juergan bezala. Batzu juteitok, taka. Kirola iteiena, aluzir. Bai. Hor, traje baino, erdi iztarra... remangauta. Remangau itei. Bai. Gora, kolori hartzeko, marka ez eukitzeko. Gero, ikuste dituzun dana aceitoso, dana krema ondo eman, da, hor ikuste ditu, le pones musika de fondo, rollo Richard Gere horietako bat, eta, eurentzako. Hor, kasu hortan, ondartza osuat dana zabaldu inberde, porque ez ditu kabitzen. Kabio ezin da guteia. Gero dos beste batzu, hori, ritmo fuertia egin, kirola itea juteianak. Beste alde arte, arroka ikutu eta vuelta. Musika jarri, da, hora, kaso egin, da. Eta gero, bueno, beste batzu, pase paloma, pixkat ikusi. Bai, hor uso pasua, berse da merkatua, no? Oie poliki jutitu, ta, alde bat eta beste. Dana ikuskau. Eta importantia, beta horreguekin. Asko beta horreguekin juteia. Hor misterioa ziok. Hori, beta horreguak zetako izatea, hori iunak.
¿A dónde va con las gafas? ¿A dónde mirará? ¿Qué estará pensando? Bai, hori da Risto Mejiden trukua. Bai. Begiak ez ikusteko eta ez da inorren nuna idan bitzen. Arek esan zine, narrutan zitxonian ebai betarrekoa jazte zizkila. Risto Mejide? Bai. Tia, un tío peculiar. Jo, misterioso. Bai, seguiko barran kartian. Oh, misterio, también. Baina, pasiatzen jendea, estilo asko doz, estilo asko. Baina hor, gauza bat do. Ia teatzeiz, pasiera, guztek, ezauna, hola, batzotorra. Bueno, handi, 5 minutura berrize gurtzo. Bai. Bueno, zenbat aldizin berdio kaso? Nik usteet aldezula, askotan gertatza igual kalian ebai, bueltat itezu beste bueltat, igual, pertsona harinakin irura aldiz kruzau. Nik usteet asko jotalda salua bi aldiz. Ja, 3. aurrera ja da, junai porkulo hartzea, ja eskruza goio nire bizitzan gaur behintzat. Osea, Ja, hartzek ja eta, naskabi nahi zu ikustiaz. justo, ez giratzeko bere parian jartzeiz. Atzetik. Ja, naskauta ditxo. Osea, esan diozu, lehenguan, bueno, agur, bigarrenguan, venga, gero arte, ja, unai porkulo hartzea. Es que... Pero, hor, uso pasua da honean, osea, igual, osea, gustaren zatuna aurria, no? Hor, imedazu, Coge aire. coge aire, pecho pa fuera, tripa pa dentro, da, arras hartu gaber, 50 segundo duratzi buena. Hor, Zut, pare bat. firme. Pare bat azte falta izatea normalian gimnasioan fit maila hori hartzeko eta Bai, hor azkinen Michelin txiki horiek eta kao, zu bea igual ez da kulturoko, porque beak ez dizu beiture ingo, beak ez dizu beiture ingo, eta zu hortxe zoz, si me mira, que me está mirando, eta hartu Bai. nasa, pecho paloma garri, pecho palma. hori, Bai. plazan jutia, Bai, Honda, mirada al frente, gafas de misterio, eta aurrea, ta. Handikan 20 metro eta, arnasa berriz hartu, eta igual ureta joan bihar, bai, eta gero igual pentsau dezu, joe, behitu dit, eta igual ez da fijau zuretan, osea, hori izatea, Bai, zuk esatezun hori, gertatzea askotan, igual bikotiak ino jute zenian plaira, igual, zea hor zauzte toaian botata, da, de repente igual, maia, un masaje bat nekautan, ahora eta ez da gizeta. Terreno Igual, verde. Hor, zea, el manoseo, da, zea, hasi masajia ematen da, igual gero esatizu, zea, guazen uretara, igual. Ez den nahi uretara, jun, ez da gogua. Ez guztua, no. Hor, misterioa, hor, ze arrazoi batik izatea, ez dezula nahi uretara, jun. Guazen ureta. Ta ez da guztua, no. Jon, 40 gradu itetu, eta izerdi batian zoz. Bai, kriston izer ditan da. Baina guztua, no. Bai. Ez deturik, baina guztua, no. Hemen ikenei moituko. Bai. Baina guazen, baino txiki bat hartu irte bat. Ez, hostia, ena izan hemen di moituko. Hor, zea, otea, farua, piztuitea farua. El farolillo. Bai. Da, eskezin dezureta, jun. Hor, kriston momentu inkomodo izatea. Bai. Tentetutako parigitu da hor txezio. Baina, bueno, hor teknika asko doz, hor pixkat aguantau, lasai hon, eta handigan denboratea, pentsatzen aztea izan, ura hau zangoek, lasai hon, eta hor dontxe, altza, eta hortxe, hor puntu kritikoa ziok, eta ez, pentsatzen, ez teki harriko, hor ez teki izarri hartzen. Eta hor dontxe ureta. Harik eta eskarren, Ez behik salde batea, ez bestea, zuzen ureta, urotzeta, haber barrurak azartzeket. Erdiko horrika hor zut, batu arte. Eta hori igual, alrebes ere alzartu bertau. Uretan egon da, ze guazen kanporata. Ez, oain izten nahi kanporata. Hostia! Leheneko, 40 gradukin, earki asko. Zea, toaia eta bain, urotzetan, ez, oain nigan beste 40 minutu egon. Bai, hostia, horre... Osea, abrazore ematen dezu uretan, da, ojo, cuidado, hoiekin kontu zibli, berda. Eman patxito, eta hori temaldin bada, haike ser ekipo, bixa batea. Ja, gaizki guztia, hola, bixa bat raru, beste, hola, uretan gehatzea izta, hor boia txiki bat, zela, tuki, hau zetaren goa, eta, hor batzuk, ostra, ointxeko turonak. Batzuk, aprotxatzeko hor, txixabraztare botatzeko. Jode, eta txixa bakarrik, ez nik ere ikusi horre flotatzen... No jodas. Bai, unos muñequitos. Buah. Bai, osea, igual, txixalarria sartzen mazatzu, txixa egin da, fuera. Gero, pixkat, moitu inbiasa metro batutan ondoko jendiari ez afektatzeko txixa horre, baina, osea, igual ikustezu flotatzen, esatezu hau zeda, gabonetako paria, Hau tema naskar, ja. Hostia, ikuste dira, flotatzen, Ez, umiana, jode, jarri pardela, oso, ez dakit, Bai, umiana izango, umia, osea,
ulertzien zio, hau, 20 metrota zio, hau, demazeko, umia baina ondia guak. Baina, Kristo mokordo zarra. Ni ben ikusi no, jo, deban, kristona. Esan, ez da, gina, hau eta duanak hau da guztua, kauen zot. Tiburo ja, kokodrilon bat izan. Kokodrilon bat. Igual bai. Jo, digestioa, hor, beruak esan deunien, txikitan beti zen. Sarture eta digestio inbiar da. Sarture eta digestio inbiar da. Igual dio, patata bat jan, bogaioa jan, makarroian taperrozua jan, digestio inbiar da. Bai, zuia, eltze zartu nian aitatasun o amatasun egoera, baina, ja de por si, ja esan inberdezu, zure umiari digestioa inbiar da. Ez dakizu zenba demoradan, ez da ze jandezun o erandezun lehenu. Esan inberdezu, digestioa inarte ezintzea ureta sartu. Ez da, norbait hildan korte digestioetako bat. Horra izango, baina. Patata puta zarbatzea janezkio, 2 orduan berralda, euskitan, zai, ureta sartzeko, 10 urteko umia. Mikel, egon amen, digestio behinen. Ama, txiklo bat bakarri jandez. Igual dio, zu, amen digestio behin arte. Kieto, zenbat denbora? Ez da git, hortxe. Naskau arte. Geo karra marra bezala, gorri da. Geo izatea surfistak eta hori ja udan jende asko baina ondartzan ez da oso komodo izaten, porque igual limita bite dute banderekin, igual zona hau geratzen da surfistentzako agarri eta hau bainistentzako. Eta hor, nese gustatzen. Jende asko uretan, zona berdinean, zu igual zean egon lasai bainatzen, da gazu onduan jendia normala nahiten oro que sea, eta zu lasai egon. Olatua hartzea, sartzea izta, derrepente aurrian hor pare bat andre, beste umia, beste aitona xarra, mangituekin horri erian, da hi olatua hartzen, eta zatez, la hostia, aurretik ama guztia. Askotan nahi igual, buruakin jotza. Atoma porzako. Tipo torpedo. Bai, arra, teba kontartza anatota asko da, aska, kontatzeko. Eta toki berezia eta politia. Geo, nazka matu bai, alga egote janian, hanka sartu eta erbente, ostia, zoze ikutu etor pixkat, rarua gana, takto rarua gana. Horretza pentsau. Horretza pentsau, porque ez dio gauza honik. Geo, beste misterioa zerat. A ber, bota. Misterioa kistona, eta hau eskertuko nike baten batek argitzen bait. Ni lehen esan deten bezala, pasietzai xaletua, amorratu naiz. Eta hor, eskoiera albuan, azteiz pasiatzen, salvajetik, hola, ondarrain aldea, eta eskoiera jatzen hau. Eta errepente, ondarra azteik bihuntzen. Lokatza o simaurra bezala jartzek. Eta izapaltze eta... Bai. Ze hostia zio gorrazpila? Hori ez da git. Misterios de la naturaleza. Hor sartzal ditu mokordo edanak eta hor apelma zauta igual bai, ez da git. Kisto naskarriak. Bai. Ja, bueno, askotan juten gara aliketak egin sartzera horrenkazat, para dejar la huella. Bai, bedi, trat, derrapia bezala. Baina, horretzik izertik biuna, naskarria. Baina bai, hor deban denboraldi alazte hasiko zako, eta, bueno, esan bezala gimnasioa tope daoz. Ja, nik ikusitakat, jendiak azkeneko momentu arte, aprotxatze, hor kotxe hartian da, nik ikusitazkat hor flexio egiten, porque hor batzut pustu ite, ja. Claro. El pump, esatei, behai, pump. Esate zuite dituztera flexioak, eta gero playara gun. Kao, horiek ez du ekiko birikan kapazia hondirik hor petxo paloma iteko, eta ja, pustuta guteko muskulatura gogortu ite, Gero handik ordula ordena, bastonzio, belarriako bastonzio bezala hola isi daoz, fin-fina, baina bintzat hor kotxe hartian para flexio egin, nik guztia eskat, eta hemen izenak ez ditu izango, baina... Eta gero, etortzeanak igual kanpotikan kotxian da, eta eske, la playa deba es una mierda, ota pau berdala, eta eta gu kanpora jute ganean zeitu ba. Quítame la ota, cabrón. A ver, hau debako ez dan jendiantzako. Ota pau inberda, porque gu kanpora jute ganean lekudanetan pau iten dugu. Correcto. Así de claro. Eta gero, ez esan tokirik ez dagoela, eguerdiko 12 mundartza tortzen mandin bazate. Torri lehenu, hostia, gero bueltak aparkinen, no hay un sitio pa aparkaren deba, no te jode ben a las 12 del mediodía. Bai ba, jendiari bina xa gustatzen sako, porretan lo ondo itia sakon, da gero gaina neko ezu playera jun, lekua egotia ondartzako parkinean gaina agertu, ondartzan ere esun lekuan, dan ezin da. Ba, gero, hortaz apartu gantxe torzea burura. Hola, oporrak esan dizunien guri, oporretan lanian gabizela eta oporrak sarrokekin lazkau. Eta zezete zu, sarroketan plaira gute janak.
Oie, nik erretik kanpota ingo nituen. Directamente, a ver. Gauza da, ondartzara jutia nahi zunian. Maiatzan, ekainan, ustaian nahi zunian. Baina mesedez, San Roketako hastian, debar peto batek ezin du ondartzara jun. Osea, hori da, lei. Bueno, matiza, bingo pixat hor puntua da. Bueno, a ver, hor puntualizazio bat, a ver, usted hildo beretik angoazela, baina bota. Hor goizeko, hor dutxiki horietan, zure orilla hortako eurertzeko neska hori ikustezu juergan da. Ta, ire juergako lanak initu. Hor txupitua, bestia, eta dantza pixka batxata batzu bota, eta handikan ordu eta una volta bat ematea, una vueltilla, eta hor ondartzaldea jun, sitio romantiko. Baina zea esan, buelta bat izketan iteko. Izketan... Hicimos familia eta mentiko gozak. Igual etxitxan gatik aldezkao. Estudiaz o trabajas. Gaur egun igual ez batez beste, niño, nola generazio berria. Oixe. Hori izatezan, askotan, igual... San Roketan, bueno, beste juerga batutan ebai, zea, igual, ez nau, igande goizian oian da, hostia, izaretan ondarra, da, señale hona esan, ondarra hilmazaun izaretan juerga hostian, kampeon, zehose ibilizea, ez dakize, baina zehose bai. Ta karramarrotan ez? Ez, karramarro gartzen da kizkia gartzen ez. Ez, hori da gure estepzio bakarra San Roketan ondartza jutekoa. Goizeko ordu txikitan. Gero, zea, horri, igual, zaoz hor, goizeko zeiretan, da, iuntasunak indaz da gizeta, hemen ez dit inorri ikusiko. Eta errepente, zeina gertzea, traktoriak goizeko langilea. Hostia, horre topako zituen danetikan. Brigada. Hostia. Vamos a ver que nos encontramos hoy en San Roque. Igual se ha pensado, ¿a dónde va ese con ese cacahuete? Saiko ya hueviak. Igual se abimos con rondarretan. Dana ematen da, tipua kurrela traktoriakin da, hostia. Hemen espektakuloa zio, gratis. Nola izatea, boi euro, begiratzuten horiek nola dira, boi euro. Nik hori ez ezautzen. Oiek, gratis, espektakulo gratis. Eta baina esatekela, estudias o trabajas y nini, guain daretizio, lenguan bialdu zin, Instagramentik, hola. ¿Tú cuánto dinero tienes? Baina olako anuncio. Bideo. ¿Cuánto dinero tienes en el banco? Eta genia esan itek. Eta... Yo tengo 500.000 euros, medio millón. ¡Hostia! ¡Sesate! Cuesta un pringaju da, madre nola. ¿Y qué haces? OnlyFans. Bai, hori, ez dakit, moda da, baina nik ez dakit hori zedan. A ver, aldia zu argitu zedan hori? OnlyFans. Neska honek, bere hankak eakuste omentzizkin. Hankak nola? Hankak eakutzi. Argazkia, bideoa, impresionante. Eta sea, esan zuen, que los hombres le pagan para chuparle los pies. Hori ya, aparte, siguiente nivel. Y hori nola, zurrupa zeda. La planta del pie, o atzaskalak, o ni imaginatzea, tola, xerita mobi egin, Instagramian, zure jokutan jolasten, amakin itzeiten, ama behatitan egin nahi zafaltzeko, eta horren bitxartian, kasu, tipo bat, emakume bat, bia txikiai, padrastro txikiak entzen, hortzak egin. Igual, pie de atleta entzen, hor, asal guztiak entzen. Ezkerrekoan hankaio txiki bat zegat, hor pixka latzen baldin baeko beto. Hori, beste da sartu, biaz potolo eta toma, biberon. Bertaman urteko heldua eta... Baina, esate zuan gaina, 12.000 euro pagautako bat. Jendia, ez da gila, aizakun burua juten guztiz, bueno, bakoitza libre da eukitzeko nahi ditun morbuak eta nahi ditun guztuak, baina, jode, iruditzen da, pasada. Gu hemen, ondartzako gauzak eta kontatzen, eta gure infantziatik, gure ikuspuntik eta kontatzen ditu, eta guk hau edanak, oso berriak ikuste ditugu, eta ez ga oso dituta, beste OnlyFans eta gotako gauzeta da. Guga tradizionala bai. Basikos, oso basikoa gea, eta, baina, bueno, hori guztau itezako, oso ulertu eta ezautzia. Bai, lehungan bai, oain izan dezula hori, eta ja honekin amaitzeko, ja. Ikusi nuan, entrevista bat bezala telebistan, da, hauna neska, ez dakite, nola ditu. Ibotazak, hemen naturalidadea, saltze ju, naturalidadea. Fulana zan, bere ofizioa hori zan. Puta, ez dakite gaixi izan da, baina prostituta fulana. Bueno, euskalduna, eta, egiten diobe elkarrizketa bat, eta hori, egiten diobe galdeketa bat, jakiteko,
más o menos klientiak, Izo entzuna zen. nolako klientia askanta ez da gizeta, ba esategu, 18 urtetatikan 80 arte. Ostia. Eta esatet, hostia, igual, beak otat urtez askan neska gazte bat. Da, imaginau, 81 urteko Gizona. xar bat, Ja, Hor, horre ez gizona uno xarra. hor barraskilua ja ez da inola eduko duen. Baldin badaka. Pastillita azul hartu, da funcionar. Baina, izan behar da, kuadro bat, Gauza gorra dira. ui, nik, uste errespetu asko bihar duan lan badala, porque askotan gaizki ikusita da, Hori baina, izaki adibidez. gogorra izan behar da, Hoi urteko neska horrek ez dakit bere borondatez hartu duan lan hori, o bintzat, hor gauza kritikoa dakau, baina hori tema hori errespetu hartu da. Bai, ez gaude parreiten, horren inguruan, Ez da bate, hemen gauza hau naturalidad sartzen dugu, baina seria dese bai, Baina bai, ez dakit, gaur egunean gauzak asko aldatzen nahi dira, eta esan bezala, hori niniak aurkitzen juzu, OnlyFans eta hauetan, baina lare dirutza irabazte. Bai, baina nuan gaira, esan dezu hanka txupatzian eta zurrupak eta zurrupa, honek esate zuan, jende askok eskatzen dizkoela gauza arraruak. Igual, esatezun, eskatzen diabe, igual, gainean txixa itia. Zer itia, kaka buruti, bera da. Gaur zertzek hau, ondartzan zea, zurrupela. Baintxe torri zai burura. Baina esate, jendia burua ez da inundaka, baina balako gauza, baina esate zuan, igual, gehienak, kliente gehienak, eskondutako jendia eta jende heldua, eta zea eskatzen zizuela, gaina, segun ze eskatzen zizun, gehiago kobratzen zuela. Eta igual llegaba a ganar, 5.000 euros. Imagina, zure tortzatu tipo bat. Bertamabi urtekoa, eta, zu pentsatzen zu igual narruta nahi dula inda, ez, nahet, zu neri buruti berak akaitia. Zatezu, nik hemen zagota berdio, kriston pastela, eta gero ez dakit, aurpeian igurtziko duan, o gorputzian, o... Eta gaina, pagauko dit, 4.000 pago, o ez dakit zenbat, jendia ez da ondo burutik, no? Ez dakit, gusto raruak. Si nos está yendo las manos. Bai, Gauza hauek. Baina, bueno, nik uste sexuan gaia beste batera gutxiko gula, porque hori oso gai luzia, Beti tema igualea jute haitu. Danakin, ez dakit zeba, baina igual. Misterioso. Izango gara malpensados, ez dakit. Interesanti, zete gaina jendiari horren inguruan hitzeitia guzta bitezako. Jende isilik gotek, eta están hablando de sexo. Baina gero barrutikan, dana jakin nahi. Hori. Bueno, nik uste hemen lakoila horko saioa, ose. Ondartzan tematea dio, eta, bueno, espero gustoko izana, eta... Oso, ondo. Vale. Ondo segita izan utxa.